Karaberri Televisión presenta. Nafarroaren herrian inauteriak oso interesgarriak dira. Mila kolore, pertsonaia jantzita eta musika ateratzen dira kalera. Tradizioa oso politak dira eta urte asko ditu. Joaldunak Ituren eta Zubietakoak dira. Buruan txutxurroa eramaten dute. Lepoan sapi bat, gorputzean alkandora txuria, bizkarrean ardi larrua, hanketan prakat urdina eta oinetan albarka. Gerrian bi zintxarri handi eramaten dituzte eta eskuan isipua, binakak joaten dira hilaran batean joarak mugitzen dute. Sakuzarra lesakakoak dira. Aurpegia estalita dute. Buruan txano bat eramaten dute. Gorputzan eta hanketan saku bat dute, lastoz beteta. Oinetan zapatak beltzak dute. Eskuan maskuria eramaten dute. Sakuzarrak divertigarriak dira, ilaran joan. Dantzatzen eta abesten dute. Artzak Arizkongoa da. Arizkun Nafarroako iparraldean dago. Gorputza artilez estalita du, gaiztoa eta bihurria da. Artzak batera eta bestea mugitzen da eta bere zaintzailea harrapatzen du. Zipoteroa tuterakoa da. Buruan zapi kuadroduna du. Aurpegian maskara zuria du. Gorputzean alkandora koloretakoa eta luze du. Hanketan prakak zuria du. Eskuan maki bat eramaten ditu. Txarangarekin ateratzen dira eta oso alaiak dira. Namusarrak unanukoa da. Buruan txanoa koloretako zintekin eramaten du. Aurpegian burdinezko karatula du. Lepoan zapi gorria eta gerrian gerriko gorria edo beltza eramaten du. Gorputzean kamiseta txuria eta hanketan prakak zuria ditu. Eskuan maki bat eramaten du. Korrika egiten du eta haurrak molestatzen ditu. Bolantak luzaidekoak dira. Buruan txapel gorria eramaten dute. Gorputzean alkandora zuria eramaten dute. Bizkarrean koloretako zintak eramaten dituzte. Hanketan prakak zuria eramaten dituzte. Kaskabiloekin. Oinetan aspartinak txuriak eramaten dituzte. Oso dotoreak dira. Maskarada egiten dute eta herriko frontoiak dantzaten dute. Motxorroak altsasukoak dira. Motxorroak saski bat, buruan saski bat eramaten dute. Saskiaren gainean bi adarrak eramaten dituzte. Bizkarrean ardi larrua eramaten dute. Gerrian gerriko gorria eramaten dute. Hanketan prakak urdinak eramaten dituzte. Oinetan abarkak eramaten dituzte.
eskuan sarde bat eramaten dute. Gorputza eta arropa odolez zikintzen dira. Oihuka eta korrika ateratzen dira. Beldurgarriak dira. Mielotxin lantzekoa da. Buruan koloretakoa txanoa du. Lepoan zapi gorria du. Gorputzean alkandora loreduna du. Gerrian gerriko gorria du. Hanketan prakak urdina ditu. Panpina da eta lastoz beteta dago. Mielotxin gaiztoa da eta erratzen dute. Zaldiko lantzekoa da. Buruan lastozko txanoa du. Aurpegia estalita du. Gorputzean zaku bat eramaten du. Gerrian egurrezko zaldi buruan du. Hanketan prakak urdinak ditu. Eta oinetan abarkak ditu. Zaldiko bihurria da. Korrika egiten du. Ziripot bultzatzen du. Erratzailea lantzekoa dira. Buruan estalita dute. Gorputzean sakuso arropa eramaten dute. Eskuan makila eta tresnak eramaten dute. Beldurgarria dira eta zaldiko ferratzailea dute. Txatxoa lantzekoa dira. Buruan koloretakoa txano du. Aurpegian estalita du. Gorputzean arropa koloreztuak. Eskuan erratza eramaten du. Korrika eta oihuka joan dira.